Iepa lagunok ongi etorri Lastotxaplen kanalera etorri Warhammer Quest bat honetara. Ea zer moduz funtzionatzen duen, bi hau ez dut bere garaian frogatu genuela, beraz, aurrera goaz. Vale, emango digu honekin. Noski. Vale, guazen gure gideen bila. Vale, bieten Snotling. Eta horko. Bati karratu batera zaudelago. Vale. Espada bat eta diadema bat. Non? Vale, txarra. Gauza da zergatik ezin diogun eman eta zergatik hain txiki ikusten den guztia.
Vale, orain. Datu espata izkoaren gatik. Vale, vale. Vale. Goblin gehiago. Hastia da. Vale.
Batera joateko asko esero beto. Ui. Informe. Vale, es. Bai. Jarraitu dezagun.
Txan dena da gauza bat. A ver. Apur bat kaotikoa dago.
Galera hasi dugu. Vale. Ba, beno, lagunok hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela, eta horrengoan gehiago